Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Irailaren 8an ospatu zen alfabetatzearen munduko eguna. Nazioarteko hedabide handien estaldura informatiboa eskasa izan zen, arazoaren tamainarekin alderatuz gero. 781 milioi laguni eragiten baitie, munduko biztanleriaren 16%, eta horietatik 64% emakumeak dira. Espainiako hedabideetan, adibidez, alfabetatzearen egunari egindako aipamen urriak Elizarekin lotutako Espainiako gobernuz kanpoko erakundeen lanari buruzko oharrak izan ziren, Manos Unidas esaterako. Eta bitxikeria bat, Googleen bilaketa eginda gaztelaniazko albisteetan, data horri buruzko informazio gehienek Kubako hedabide publikoetara eramango gaituzte lehenik. Baina baita gure Amerikako herrientzako aliantza Bolibartarraren, Albaren, baitako beste herrialde batzuetako hedabideetara ere. Baina zer da gobernu horiek alfabetatzearen alorrean munduari erakutsi nahi diotena eta aldi berean nazioarteko hedabideek eskutatu nahi dutena? Herrialde horietan ezarritako alfabetatze programa nazionalen emaitza paregabean noski. Kuba, 1961-etik, eta Bolivia, Nikaragua, Ekuador eta Venezuela, duela gutxiagotik, analfabetismorik gabeko herriak dira UNESCOren arabera, 104%-tik berakoa baita herrialde horietan datua. Baina zergatik dira Kubako hedabideak munduko analfabetismoari buruzko albiste gehien sortzen dutenak? Ez dagoelako historian, analfabetismoa desagerrarazteko Kubak baino lan handiagoa egin duen herririk. Bere lurraldean ez ezik, Kubak bere biztanleriaren 100%-en baitauka alfabetatuta UNESCOren azken txostenaren arabera, munduan ere egin baitu lan hori. Herri txiki horrek, baliabide gutxi eta ekonomia blokeatuta dituenak, bere nika aldut josi puedo alfabetatze metodoa eta milaka aholkulari pedagogiko eraman ditu munduko 28 estatura, eta 8 milioi pertsona alfabetatzea lortu du bere mugetatik kanpo. Galdera agerikoa da. Munduko prentzak zergatik ez du datu garrantzitsu eta harrigarri hori aipatzen, zergatik ez du esaten, harrigarria bada ere, Kubak lehen mundua deitutakoan ere alfabetatzean laguntzen duela, Australian eta Zelanda Berrian, zehazkiago. Erantzuna ere, begibistakoa da. Kubak eskaintzen duen elkartasun eta gizatasunezko eredua burdinezko ezi informatibo batek estaltzen duelako. Bolivia eta Venezuela dira Kubako Nika Aldut programa hobekien islatzen duten herrialdeak. 1,482,000 pertsona alfabetatu Venezuelan eta 824,000 Bolivian. Han, programa gaztelaniaz zein jatorriko hizkuntza indigenetan aplikatu zen, baita Braille sisteman ere, material grafiko eta bideoen bitartez, Kubako telebistan ekoitzita eta herrialde bakoitzerako egokituta. Egun, Kubak aholkularitza eman eta Nik Ahal Dut Josi Puedo programa nazio, eskualde eta udal mailako planetan ezartzen du, mundu osoko erakundeek hala eskatuta. Orain dela egun batzuk ondokoa irakurri genuen, Panamak Kubaren laguntzarekin beste bultzada bat emango dio alfabetatze programa nazionalari. El Salvadorreko presidenteak eskerrona adierazi zion Kubako gobernuari, analfabetismoa 5,31% murrizten emandako laguntzagatik. Guatemalan, 20,000 lagunetik gora alfabetatu dira.